Martxoak 9 ditu. Atzo martxoak 8, emakumearen nazioarteko eguna, eta gaur hasten da 2021an, 21ean ospatuko den hurrengo emakumearen egunerako bidea. Berdintasuna ez da, egun batean lortzen da proklamatzen den gauza bat, gero eta gehiago gure gizartean egunero arreta merezi duen kontu bat da, eta erakundeen politika publikoek behar bezala alineatuta egon behar dute ekintza horiekin eta helburu horrekin. Kultura eta hizkuntza politika, eta kirola ere barruan sartu nahi dut, kultura eta hizkuntza politika sailaren helburuetako bat izan da, agintaldiaren hasieratik jarrera berezia eskaintzea gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari. Eta helburu bezala jarri genuen, lehenengo momentutik, ongi aztertzea zein zen egoera gure sailaren ardura ziren arlo ezberdinetan, eta ezagutza bat edukitzea gero erabakiak eta pausoak hartzeko. Alde horretatik, azterketak egin ditugu kultur sorkuntzaren eta kontsumoaren arlo guztietan, euskararen bilakabidean ere azterketak egin ditugu, gizarteak eta erabilerak zer dioten adierazteko eta ezagutzeko. Egun hauetan publikatu diren hainbat datuk erakusten digute adibidez kulturaren arloan, kultura gehien kontsumitzen duten pertsonak andrazkoak direla. Naiz eta gero sortzaileen artean gehienak emakumeak izanez. Eta euskararen hazkundearen inguruan egin diren azterketetan ere datuek esaten digute hizkuntza gehien erabiltzen dutenak, hizkuntza gehien erabiltzeko ahaleginik handiena egiten dutenak eta hizkuntzaren transmisioan pisu handia duten pertsonak andarazkoak edo emakumezkoak direla. Gaur aurkeztu nahi dizkizuegu bideo honetan beka deialdi batzuk eta beka hauen izena izango da berdintzen. Eta nahi duena da gogoeta egiten jarraitu eta aztertu nola planteatzen den emakumezkoen funtzioa, emakumezkoen papela, jarrera, aktibitatea, euskararen moduko hizkuntza gutxitu baten sustapenean eta garapenean. Nirekin batera daude Mirendo Baran, hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta gaur, eta gurekin batera, gaur anuntziatzen ditugun beka hauek gauzatuko dituzten lehenengo bi pertsona. Honintza Legorburu eta Nekane Goikotxea. Biak izango dira ikerlari eta biek sustatuko dute ikerketa datozen hilabeteetan planteatzen dugun helburu honen inguruan. Deialdi hauek urtero dituko ditugu, 4 beka izango dira eta gai ezberdinak lantzea dugu helburu. 4 deialdi egin diren arren, aurten 3 izango dira bekaren onura jasoko duten proiektuak. Euskararen soziolinguistikaz hitz egiten dugunean beti azpimarratzen dugu beharrezkoa ikusten dugula datuetan oinarritutako politikak garatzea. Ez usteetan eta iritzietan, baizik eta datuetan. Gure gizartean zer gertatzen ari den adierazten digun informazio horretan. Eta beka hauen bitartez ere hori nahi dugu. Nahi dugu landu ikerketa, jakiteko benetan zein den egoera eta ze neurri hartu beharko liratekeen garapen proiektuak behar bezala bultzatzeko. Gaur azalduko dizkizuegu zeintzuk diren Jaurlaritzak ikerketa hauek bideratzeko planteatu dituen lan ildo nagusiak. Beraz, gaia ez da librea, neurri handi batean finkatuta daude aldez aurretik gure sailaren partetik ze arlotan nahi dugun ikerketa hau egitea eta garatzea. Lehenengo arlo bat izango da hizkuntza gutxituen biziberritze prozesuetan generoari lotuta ikustea zein den metodologia edo marko teorikoa proiektu horiek gauzatzeko. Beste arlo batek dauka zerikusia ikerketa aplikatuarekin, nola eraman leikeen hori eraginkortasunera. Diskursoen azterketa bat ere egingo da.
arlo ezberdinetan egindako diskursoen azterketa bat, orain arte gauzek nola funtzionatu duten ikusteko eta aurrerantzean zen neurri hartu beharko lirateken ikusteko. Eta orduan, nire sarrera honen ondoren, Miren Dobaranek ikuspegi zehatzago bat emango dizue beka hauei buruz, eta gero gurekin dauden bi ikerlariek beraien ikuspegia emango digute. Eskerrik asko. Egun on guztioi, eskerrik asko tortzeagaitik. Ekimen hau kokatzearren, esan behar dut, Emakunderen 7. planak Jaurlaritzako sail guztiak behartzen gaituela genero berdintasuna bultzatzera, eta horretarako beren beregi egindako berdintasun planen bitartez gauzatu beharreko lana da. Plan honek, 7. plan honek, indarrean sartu den plan honek, barrura begirako eta kanpora begirako lanak esartzen dizkigu, sail guztioi, eta kasu honetan kultura eta hizkuntza politika sailak ere, gainerako sailek bezalaxe, 3 ardatz nagusi hartu behar ditu kontuan politika publikoak diseinatzeko orduan. Lehenengo ardatza da emakumeen ahalduntzea, bigarrena, ekonomia eta gizarte antolakuntzaren eraldaketa, eta 3. da emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko bizitza. Beraz, 3 ardatzotan eragin behar dugula kontuan hartuta, hizkuntza politikako sailburu ordetzak ere lehentasunak esarri ditu, berdintasunerako bere plangintza propioan, eta 5 lanildo lehenetzi ditugu. 5 horietatik gaur 2 lanildo aipatuko ditut, beren beregi lotuta daudelako gaurko aurkezpen honekin. Lehenengo lanildoan kokatu behar ditugu, gaur aurkezten ditugun berdintze beka hauek. Lehenengo lanildo honetan, edo honen arabera, genero ikuspegia txertatu eta generoaren eta hizkuntzaren inguruko ikerketak sustatu behar ditugu. Beraz, zein da gure konpromisoa? Gure konpromiso nagusia da, sailburuak esan duen bezalaxe, ikerketa soziolinguistikoa egitea, gure hizkuntzaren errealitatea bere osotasunean ulertu eta interpretatzeko. Eta ikerketa horrek derrigorri izan behar du generoaren ikuspegia benetan irakurketa egokia eta aberatzagoa egiteko. Gaur egun, Euskararen biziberritze prozesuaren inguruan, inkesta soziolinguistikoaren inguruan, edo gainerako eragiketa estatistikoen inguruan, egiten diren irakurketak ez dira neutroak. Horrela pentsatu izan dugu orain arte, baina ez dira neutroak. Gutxi erreparatu zaio, orain arte generoaren gaiari, eta gure ustez behar beharrezkoa da beste begirada horren bitartez aztertzea esaterako guretzako interesako diren kontuak. Emakumeen ekarpena biziberritze prozesuan, zein izan dan. Euskaraldian, gaur egungo ekimen bate aipatzearren, euskaltegietan, zenbat irakasle ditugun, emakumezkoak, gehienak dira emakumeak, ikasle gehienak dira emakumezkoak. Durangoko azokan, 3-2 emakumezkoak urtero errepikatzen den kontua da. Euskara elkarteetan, lehenengo aldiz, agintean daudenak ere, baina bolondrez bezala dabiltzatenak ere, beti emakumeak, eta beste ekimen asko eta asko, ezta. Genero ikuspegi duen irakurketak egiteko ordea, zer behar da, ikerketa eta prestakuntza, gauza barri bat hau. Entrenamentua behar dugu hori egiteko, eta kontu barria danez, behar dan moduan egiteko, ikerketa beka hauek zabaldu ditugu, eta urtean ikerketa asko eta asko pilatzeko eta aukera emango digutenak. Bigarren lanildoari lotuz, berdintasun politikak, hau da feminismoa eta hizkuntza politika, euskalgintzaren ezagutza eta praktiken uztarketarako lagungarri izango den marko teorikoa, diskurtsoa, eztabaidaguneak eta ezagupenaren eraikitzearen ingurukoa da. Eta lanildo hau garatu ahal izateko genero adituekin, osatu dugu batzorde bat, eta hauek ere hainbat lan interesgarri garatzen ari dira. Eta batzorde hau gainera esan behar dut, Euskararen aholku batzordeko batzorde atal iraunkorra bilakatuko da datorren urtetik aurrera. Beraz, bide berri bat, zabaltzen ari gara, ezinbestekoa, arlo honetan adituak diren pertsonekin, ikerlariekin, mai honetan ere ikerlari biditugu gaur, eta seguru nago hizkuntza politika eraginkorragoak egiteko aukerak zabalduko digula honek, eta horrekin batera euskararen biziberritze prozesuan emakumeek egindako ekarpen ezinbestekoa aitortzeko aukera, ere badaukagula, eta beste gauza importante bat ere, gizonezkoek ere euskararen biziberritze prozesuan era aktiboago batean parte har dezaten bideak zabaldu ditzakegu
ikasi behar duelako, bestera bateko programak egiten, bestera bateko gauzak egiten, hauek ere erakartzeko. Orain ikerlariei pasako dietitza, eta lehenengo beka jaso duten ikerlariek ez duten ez ona etortzeko aukerarik izan, nik azalduko dut lehenengoari dagokiona. Garbine berezi hartua eta Beñat Muguruzak egingo dute lehenengo ikerketa hau, eta gaia zen hizkuntza gutxituaren biziberritze prozesuak generoari lotuta ulertzeko ikerketa teoriko edota metodologikoki demolinguistikoak. Bi ikerlari hauek itanoaren inguruan egingo dute ikerketa, eta itanoa emakumeak ahalduntzeko baliabidea izenburua du ikerketa honek. Epaimahaikideek gai interesgarritzat jo dute, kontuan hartuta batez ere euskaraz erregistro informalean ezagutza eta erabilera berantza doazela, hori argi daukagu, eta bereziki noka erregistro femeninoaren erabilera berantza doala. Guk ikerketa honen bidez nokaren erabileraren galerari buruzko arrazoiak bilatu nahi ditugu, eta baita bera berreskuratzeko aukerak aztertu ere, herriren baten eginda honen inguruan ekimen arrakastatzuren bat, eta bada gure ustez itanoa genero ikuspegitik aztertzeko bide berri bat ere. Hau da beraz, lehenengo ikerketa, bigarren azterlanaren inguruan Onintza Legorburuk, berak emango dizkigu azalpenak eta berari emango diotitza. Kaixo egunon, ni Mirenek esan daren moan Onintza Legorburu naiz, eta nik hirugarren bekia diskursuei eta dagokizuna horren inguruan ingot ikerlana. Kezka pertsonal batetik abiatuta etorri da gaixa, ez? Nik euskeran inguruan gabitzen askon moan daukat kezka bat, kezka personal hori da euskerian erabiltzeko, euskeria bultzatzeko maila informal baten ia ze diskurso emuten gabitzen gaur egun, eta zeintzuk emun ditun. Eta hori nik kezkaz bizineban gai bazan, eta, ustot, ez da ikertu diskursuen inguruan nola zehazki, eta, pentsatzen jaten aukera ona izen zeikela hori diskursuak eta generua uztartuaz ikerlan bat planteatzea. Hori hola, Euskal Autonomia Erkidegoan 60. hamarkadatik aurrera euskerian erabileria bultzatzeko erabili izan diren diskurtsoen azterketa bat egitea proposatzen da, nire ikerlanian, genero ikuspegi batetik. Diskursoa esaten dutenean, lelo eta irudiei buruz ari naiz, ez naiz ari diskurtso egituratu batzuen inguruan, baizik eta erabili diren lelo eta irudi ezberdinak euskararen erabilera bultzatzeko, kanpaina ezberdinak. Eta EAen, Euskal Herri guztian egin dira horrelako kanpainak, baina EA era mugatzea erabaki da ikerketa objetua zehatza izateko, eta ez dira ikertuko EAen eman diren kanpaina diskurtso ezberdin danak. Ez bai da posible, ez? Herri bakoitzeko euskara elkarteak egin dituen kanpaina ezberdin danak aztertzea, beraz, oi hartzun gehien entzutetsuenak izan direnak aztertuko dira. Hau aurrera eramateko metodologia kualitatibo bat erabiltzea proposatzen da. Elkarrizketak egingo dira, elkarrizketak batez ere testuinguru historikoa bai euskalgintzaren alde batetik eta baita feminismoarena ere 60. urtetik 2000, gaur egun arte, pixka bat 20 urtean zehar banatu da 60, 80, 2000, 2000 eta 20 urte tarte horretan banatu da lana, eta elkarrizketak egingo dira, bai feminismoaren eta bai euskalgintzaren kezka eta aldarrikapen nagusiak testuinguru historiko bakoitzean zeintzuk izan ziren eta zeintzuk diren jakitzeko asmoz. Eta bestetik, kanpainak edota diskurtsoak berak eskuratzeko artxiboko lana baliatuko da. Eta,
hoxe oraingoz nire lanaren inguruan oso orokorrean azaltzeko daukadana. Eskerrik asko. Egunon, nire kasuan beka proiektua aurkeztu nuen laugarren modalitatean, hau da, emakumeek hizkuntza biziberritzeari egin dioten ekarpena ikertzeko modalitate horretan, eta nire autua izan da ez euskalgintza garaikide edo 60. hamarkadan hasten den euskalgintzari erreparatzea, baizik eta 20. mende hasierako mugimenduari, ezta? Uste dut polisemia askotxo daukagula, euskerak gure inguruan daukan funtzioari eta zentzuari begira, eta ni behintzat interesa handia daukat beste garai batzuetan eta euskeraren inguruan egon diran proposamenak begiratzearekin, ezta? Hortan oso interesatuta nago. Iruditzen zait gainera 60. hamarkada horrek asko edaten dula gerra baten zauritik, eta oso baldintzatuta egon gerala baita ere horrengatik. Orduan, niri behintzat asko interesatzen zait ikustea 20. mende hasierako aukera haiek guztiak nolakoak ziren, eta momentu hartako pertsonek nola bizi zituzten, ezta? Zeintzu ziren beraien balioak, nondik egiten zuten lan, en fin, ze aldagai zeuden garrantzitsu beraien bizitzetan, eta humanitateen tresna garaikidetatik begiratu nahi izan diot emakume bati, kasu honetan Tene Mujika idazle eta politikariari. Gaur egun izen ezaguna da, segurazki ezaguna da, bere izena erabiltzen duen garai baten literatur lan eta gaur egun bekak daudelako bere izenean, baina askotan gertatzen zaigu sarietan edo jartzen dugunean izen propio bat, askotan hiperbole bat egiten dugu izenaren inguruan, baina benetan azpian dagoena nahiko ilun gelditzen da, ezta? Edo adut susmoa izena handi askorekin hori gertatzen zaigula, eta Teneren kasuan ere, uste dut ez dagoela oraindik Teneren gainean egin dira lana jakina, baina behar bada gaur egungo euskararen biziberritzean daukagun begiradatik bere ekarpena berrikustea uste dut interesgarria dela. Ni behintzat interesa handiz egingo dut lan hori, ez? Esango nuke gainera badagola Tene bat kontatu ez dana, eta ezin dana kontatu generoaren aldagaia erabili gabe. Eta uste dut hor dagoela lan honen ekarpena, edo segurazki Teneren obraren gainean egondan begirada nahiko estereotipatua da, ez? Abertzaletasun katolikoaren bueltan kokatzen da, literatur didaktikoaren bueltan, eta hori egia da, hori hor dago, bere obra aztertuta gaur egundik hori ikusten dugu, baina behar bada, historian zehar eta genero ikerketak egin dituzten askok erakutsi diguten bezala, emakumeek bilatu behar izan dituzte zirrikituak, beraien errebeldiak edo beraien antagonismoak planteatzeko, ezta? Eta baduz susmoa Teneren kasuan ere badaudela bere itinerarioan horrelako zantzuak. Ordan erronka izango da, hoien bila joatea eta irudimen ariketa bat egitea baita ere. Nik uste ikerketa irudimeni gabe, benetan aukera hori gure buruari eman gabe, ez daukala zentzu hundirik. Eta zentzu hortan eskerrak eman nahi dizkizu eta aukera hori izateagatik, denbora eukial izateagatik hortan emateko. Metodologia kualitatiboa erabiliko dut nik ere, lehendabizi joko dut adituen gana, ze nik genero gaietan ez nago jantzita, irakurketa batzuk egin ditut, baina niretzat esparru berria da, eta orduan aukera bada baita ere ikasten jarraitzeko, eta aldagai hau, orain arteko nire ikerketa bideari eranzteko, edo beste sendotasun batekin kudeatzeko. Orduan adituen gana joko dut, historialaria, soziologoak, pixka bat gai ezberdinen bueltan, Teneren biografia oso luzea da, 1888an jaio zen, eta kasi mende bat bizi izan zen, eta etapa, euskararen biziberritzearen etapa oso ezberdinak ezagutu zituen, ez? Gerra aurretik Tene bat ikusten dugu, gerra garaian beste bizipen batzuk dituena, exilioa, bere herrira itzultzen saiatzen da, eta ez diote uzten, Nafarroan kokatuta ikusten dugu, baina oso gutxi dakigu garai horretaz, eta nolakoa izan zen bere ibilbide hori. Eta gero ondoren ikusten dugu Tene amonduago bat, emakume nagusi bat,
bestelako lanetan, asko tokiko dinamiketan, gazteekin lan egiten, bere herrian deban, gazteek sortzen dute gazte mugimendu bat, euskalgintzaren beste zantzu batzuk dituena, beste gai batzuek erdigunera ekarrita, eta bera hor dago, gazte horien ondoan dago, euskeraz idazten, gazteak ez bezala hasieran, gero bai, euskalduntzen dute beraien praktika, baina teneren praktika linguistikoa harregarria da, ze beti euskeraran ardaztua dago, ezta? Ikastolen mugimenduan ere eragin bat dauka, orduan, segurazki hasierako tene politikaria eta prentsan idazten duen emakume bakarrenetakoa, oso lidergo eskutuan baita ere, ez da oso agerian dagoen emakumea. Ertzean kokatzen den emakume bat eta ekarpenak hortik egiten ditu, ez? Orduan badago tene bat, nik uste dut interesgarria dena edo, espero dut zerbait esan alizate horren inguruan. Metodologia zain nintzen orduan, kualitatiboa izango da, elkarrizketak egingo ditute hasieran, eta gero bere horrara joko dut, bere ahotsa ekartzera. Interesatzen zait, ia zer ematen duen bere obrak, ez da, baina interesatzen zait, eremu publikoan egoteko bere moduak, zeintzuk izan diren, edo bere rolarekiko ze percepzio dituen, ze funtzio ikusten dion bere buruari, bere etapa desberdinetan, euskaltzaletasunarekiko adjetibazioa baita ere, berak nola ulertzen duen euskera, nola ulertzen duen herria, nola ulertzen duen, uste dut eremua zabalagoa dela gaur egun euskerarekin ikusten deguna baino, ez? Ni interesatzen zaite lotura horiek ikustea. Bere harreman sarea, bere harremanen nolakotasuna, ikusten da batez ere mende hasieran, bere herriko politikariekin eskuz eskuko harreman bat daukala, gero fusilatuak izango diran alkatearekin, eta baita ere genero ikuspegi batetik bere harreman horiek nolakoak diran. Klase sozialaren eraikuntza baita ere, bera klase hartaineko emakume bat da, eta ikusten dugu beste lan batzuetan, ze garrantzitsua da adibidez ofizio bat eukitzea, beste subjetibidade bat eraikitzeko emakumeen kasuan, andereñoak, edo telefonistak, edo erizainak, edo lan publikoak egitearen bitartez eraikitzen dute baita ere emakume izateko beste subjetibidade bat. Horren, teneren kasuan hori nola gertatzen dan, jorratzen dituen gaien unibertsoa nolakoa dan, eta segurazki abertzaletasun kristau horren bueltan ibiliko da, baina esango nuke badaudela beste zantzu batzuk ere bere kasuan, eta nire lana izango da denbora ematea hortan pentsatzen, testuak arakatzen, eta sekula ez dakizu, ez da ikerketa baten nora iritsiko zera, hori izango da, parteri politena. Eskerrik asko. Si hacemos un análisis de las principales iniciativas sociales que se han producido en nuestro país con respecto al crecimiento en el conocimiento del euskera o en el fomento de su uso social, se puede llegar fácilmente a la conclusión de que la mujer ha tenido un papel fundamental en todas esas iniciativas sociales y de políticas públicas. Son los datos, es lo que nos dicen los datos que conocemos, ¿no? Es un papel fundamental a la hora de plantear el aprendizaje del euskera en el sistema educativo. Es un papel fundamental también a la hora de impulsar las políticas de euskalunización de adultos. Es un papel también fundamental en la transmisión familiar del euskera. Y sin embargo, la mayor parte de los representantes públicos que de alguna manera materializan o personifican esas políticas siempre están vinculadas al género masculino. El objeto de estas becas es, por tanto, en primer lugar, investigar y profundizar para encontrar y visibilizar, especialmente visibilizar, el papel que la mujer ha tenido en estos procesos de normalización y de fomento del conocimiento y del uso del euskera. Y también tiene como segundo objetivo, a partir de las conclusiones que se obtengan de estos estudios y de estas investigaciones, eso que ahora se dice, ¿no? Empoderar a las mujeres en las políticas públicas y sociales de uso y aprendizaje del euskera. Dudaren bat balin badaukazu edo galderaren bat planteatu nahi baduzue?
Nere hipotesi nausisa da, lelo eraikidean diskurso horrek euskerian erabileria sustatzeko genero marka bat euki dabela. Eta genero marka hori aldakorra izen dela, 60, 80 hamarka hortan euskalgintza garaikidean sorreran genero marka bat ero proiektzio bat eukiko dabe, 80, 2000 euskalgintzan instituzionalizazioa eta pixkat euskerian lehengo legia eta hor beste genero marka bat eta garai historiko hori lelo horretan eta generoa dagokionez islatu ingo da eta 2020 profesionalizazioakin batea beste bat izango da. Eta nire zea da pixkat hori aztertzea. Eta gero helburu espezifiko moan be gustoko litzeak ikustia ia ze harreman eukidaben, ero harremanik eukidaben euskerian erabileria bultzatzeko diskurso horrek eta euskerian gaur egungo feminizazioak. Euskerian erabilerian gaur egungo feminizazioak. Ia diskurso horrek ondian bideratuta eta genero marka bat eukidaben eta horrek erabileran eraginik eukidaben. Oso ongi, eskerrik asko.